Kaixo, txoriene, egunon, zigoriturrieta, zelan zauz? Ondo. Gaurkoan, osteguna, eta ostegunetan badakitzu erresta biralak ekartzen ditugula, eta normalian erresta biralak edo interneten, ospia irabazten da bienak, izeten dien normalian olan motzak eta errezak. Baina gaur ekarri ditugu, osagai sorta honekin, imaginatzen dozu, hortik estoiala. Erreza izango da, isadana da, nahasi eta laberatu. Baina, gauzea da, osagai batzu dauzela nik baten bat, ez dutela inoiz erabili, adibidez, soja lezitinak, gero zigorri eskatu dutza dolan gomendixuak erabiltzeko, esango zuego zuek bai, eta gauzea da, hau ez da, Reels edo TikTok baten egin dan errezeta birala, baizik eta Michelin izarreko, sukaldari ospetsu baten errezeta da. Zeinen da? Da Jordi Cruzen errezeta. Bere 3 Michelin izarretako jatetxen itxen dauen tarta bat, eta da tiramisu tarta. Tiramisu tarta pila bat, baina tiramisu tarta normalian... Berezitasun dauka hone ba. Karo, normalian izaten da, bizkotxo bat, soletiakua, kafian bustitxa, eta gero lako mascarpone eta arrautza krema batekin, eta kakao hautsakin gainetik. Baina Jordi horrekin ez da konformatuko. Claro, hori bertako oso erresa da. Orduan berak itxen dagoena da, laberatu. Itxen dagoelako gazta tarta kafetxu bat, apar batekin, krema batekin. Eta, kontako zuzelan itxen dauen, eta hasiko gara lanian, ze honek badauka lana. Oso ondo. Neri erreza da, lasai. Bai, lehenengo, kakao gaietak ondo birrinduko ditugu eta nahasiko ditugu irinakin, kafiakin, gurinakin, azukriakin, arrautzakin eta amaretoakin. Molde baten jarriko oinarri moduan eta 15 minutu laberatuko dugu 200 gradutara. Bitxartian, mascarpone gazta krematxua, esne gaina, zuringoak, bigorringo eta azukrea nahasiko. Moldean jarriko eta erreko 45 minutu 200 gradutara. Gero azkenik ingo gelatina urotzetan hidratatu, kasola batzen esnegaia berotu eta gopor baten gorringoak azukriekin nahasi. Kafia arrautzai gehitxuko zau, esnegaina bero dauenean kafe arrautzakin eta gelatinakin nahasi eta pausatzen utziko oskaioan. Gero zerbitzatu baino lehen apurtxo bat birrindu, bieba da, eta gero ingo apar bat esnia soja lezitina amaretua eta kafia irabiatuz. Beraz, hasiko garena da, lehengo gurina urtzen, horako oinarrixa, bai. Oinarria normalian holan tarta baterako, beti izaten da, gaietia eta gurina. Baina kasunetan bebai, gehitxuko zau kafia, baina kafia, holan, hor jauzi gatitxa, kafian erdixa, gero hartuko apurtxo bat. Eta hau da, kafia, azkenian, hori... Disolbagarria dana, eta hor jarten zauen errezetian, izan bizala liofilizatua. Danik, ez da dit, gero liofilizatua dana diela. Ez, hau txet, bai, liofilizatua, ura betu eta ja, ez dauka ezer, hori da, baina geixenak ziela, momentuzkoak, geixenak ziela, danik, hasi nintzen bilatzen nun aurkitu liofilizatua. Pentsatzen zala zeo ze berezisa, eta gero, igual, kafea hautza jendeak ulertuko zuelako, kafea birrinduta ero, ez? Kafe normala. Bai, eta horrekin ez da nahikoa. Orduan, honek aukiko ditu gaieta beltzak, Maria gaietak izaten dien normalian oinarri moduan eta joeten dienak, gurina, baina bebai aukiko dau irina, arrautza, hori kafia, azukria eta amaretoa. Esan. Galdera. Amaretoa txupito bezala hartu daiteke orain txorienen. Postrea hartzea zenbat kafe hartzen modu onda? Zean, liofilizatua, gero kafe pixka baten, hor dauz... Gero astoratzen manaiz, espada, nire esatzen da. Hor dauz, 40 gramo. Hementxe 40 tamar, eta hementxe 60. Beraz, 150 gramo, baina, tarta baten osuen, 8 razioko da. Ez da problema. Ez da gauza horan. Ni kafiarekin, ez daukat arazoik, nahi dut esan, ni banaiz horietakoa, egunean, bi hartzen ditu gutxi, bat gutxienez, bai. Eta bestela, 3 ez dut hartzen normalean. Eta ala ere hartu aldut bat gabeko 9 terdietan afaldu ondoren, eta 10 laurden gutxitan lo egon. Daukat inungo arazorik horretako. Ez dutzu afektatzen. Niri kafian ez dut. Niri horrei, pasatzen gat teakin, teak esate da jende, baina zuk tea hartzen dozu gabeko 10etan. Niko, tea hori da, ura, hola, naputxa zikina, ez horrek zein biotzu. Kafia zer da, ura zikina hua beltza. Ja, kafiak, igual, ez dakit, indargia dauka, ez? Keba, hori azkenean, kafea infusioa da. Eta kafeina dauka, eta badakizu te guztiek ez, baina te beltzak eta horrek badauka baita
bere kafeina, Bai. orduan batzuei eragiten die, eta berdina da, hor egia da, erabiltzen bazulako te berde bat, ero beste te motaen batero, ez daukana ez, orduan, bai, ze badaude horretako, ez? Baina badaude te batzuk indarra daukatela eta berdina dela. Batean beltza dalako eta beti ja kafea sartzen zaigu horrek, emango digu kriston txutia, baina te batzuk ere ematen dute, eta segun ez bazaude ohituta olako bat hartzen, eragiten dio. Ematen daue. Hementxe moldaketa bat egin dute errezetian, ze berak jartzen dauena Jordi Cruzek, da txokolatesko gaieta honek baltzak dinak, baina bakarrik jartzeotza beltza. Eta bestea, nik txurixeta dana, orduan, beste aldea, kendu iten dau? Gero ez dakit irabiatu baten edo botako dau. Baina nik, dana botatza dolan krematxu hau bai atatzen da, ondo deritzoso? Bai, bikain. Bai, ez da. Bestela lagunduko zaitut eta kenduko dieta tal zuriat denei nik, Gutxinaka, ez da. Hor jarriko naiz goiaratxo batekin. Bakitzu, honetarako bakarri bien hauen paketetxo bat, eta bi ekarri ditut, bi erose ditut, zezigorrek ez da, osagaia jarri ditut denean hor, eta horrek kontauta da, ustanik, lasai. Beste pakete bat ekarri dut, beraz, gero kafian dako behintzat espada, eta honek, hasiko gara birrintzen, aukitzen bagozue, esposo aukitzen olako roboten bat, holan poltza baten, ez dakiz, plastikozko poltza baten, edo horrek izaten dienak izosteko? Bai. Horrek, itxita dauzenak, holako arrabola batekin edo? Sartai txiki batekin, eman beldur gabe, eta birrindu ondo, baina, hori da betiko klasiko handia, oinarriak eta iteki. Hori, eta ez da irin bat bezala geratu bier. Hau da, pusketan bate da hartzen bozue bai, ez da eze pasatzen. Gaur martxoako eta bata tiramisuaren egun internazionala da. Bakizu hemen danentzako da, hau honen baduka zentzua. Horregatik aukeratu dago. Zure katuak den arazoa gentzeteko horrek ez dauka inungo zentzurik. Tiramisuak, ospatu behar bada, tiramisua jaten gaurko eguna, ulernezak, hori bai. Orduan, tiramisua eta zitzein izan dugu, behin baino gehiagotan, baina tiramisuaren osagai garrantzitsuenetako bat, nahiz eta beste batzuk erabili aldien, rona ero, da bere patxarra, eta hori amaretoa da, ez? Bai. Amaretoa karri oso, ez? Amareto karri dut, hementxe, eta hor. Bueno, amaretoa ez dakizunentzako, bakizu da Italiako patxar horien, non, almendrak erabiltzen diren, albertxikoen ezurrak, 17 espezie ezberdinero bebai erabiltzen dira egiteko, gero fruita ezberdinak, eta, bere histori politia ere badauko, romantikoa da. Bai. Zein. Hau, Milanetik hurbil dagoen Sarono herrian sortu zen, eta hor, 16. mendean, horre margolari bati, Bernardino Luigi. Bernardino Luigi, bai? Hemen Bernardo izango zen. Horre pintorea zen, eta hango Ama Virginia ero margotzeko lana jarri zioten, ez? Eta junzanan, eta ostatu hartu zuen, ostatu batean, eta zer egin zen, maite mindu ostatuko alabataz. Oso liraina, oso polita, eta eskatu zion mesedez, neska horri, ea berak ingo zion modelo modun lanak, Ama Virginia hori berak margotzeko. Azkenean, Ama Virginiaen arpegiak eta lehen margotu izan direnean, arpegia zuten jakingo, ez? Zuten izango interneten ero, norzan hori ero, hartuko zuten, nera arpegia jarriko dut, edo modelo bat. Edo modelo bat horregatik. Berak eskatu zion neskatila honi, eta kontua da, beraien artean, horren beste ordu bat besteari begira, eta hori, feeling, egon zen, txispa sortu zen, tximeletak tripan, da horre gauza politiak. Eta, neska ere, berataz maite mindu intzan, eta hain zion, bere neska honek, bere ostatuko langileek eta, patxarrak eta etxean izango zituzten da hori, da bere baratzeko, esan dago, fruta ezberdinekin da, espeziekin da, hain zion, edari bat. Bere maitasuna adierazteko margolari Bernardori. Bai. Eta, Bernardori horren beste gustatu izan zitzaion edari hori, zein, esatzen, hau zabaldu beharra dago, hau erakutsi behar dago, jendeari erakutsi behar dago, eta, pixkanaka zabaltzen junzan, da bere ospea ere fama zabaltzen junzan, da, gaur egun arte.
Eta amareto hortik dator, amar edo amor hitzetik edo? Ba, ez dakit, dei esan, izena ez dakit nundat, bueno, ustot, dala, amareto nahi duela esan, mikastxoa dala, ose, azkenia amareto bada, pixkator, mikatza, gero gozo puntua badauka, puntu bat. Bai, azukrearekin karamelu egiten dute, eta orduan badauka puntu hori. Almendrana dauka, jopila bat. Usaina. Ze ona. Bueno, hemen txain ditugu oinarrirako lehengo osagai lehorrak jarri, hau da gaieta birrindua, irina, kafea eta azukrea, eta ontsi joango gara gehitzen, osagai umelak edo esiak, alde batik dauga gurina urtuta, gero emongotzau amaretoa, eta honek askotan esaten dugu behitxu. Umientzako errezetak dienean, alkola jarri daike, baina lurrundu itxen bada, haragi bola batzutan edo. Baina hemen badauzka, hemen egongo die 30 mililitro, eta aparrian bebai joengo die beste 80. Beraz, hor igual, ez da umiendako gomendagarrixa, edo umiendako egin behar badozu bebai, osagai hau ez jarri, da listo. Ero irakin, bestela hartu, eukin irakiten, alkohol guztia ez zaio disolbatuko, baina ia guztia bai. Orduen irakiten eukitxu zu erabili behar duzuen amaretoa, zaporea izango duzu eta alkohola hor lurrundingo da. Esan dako hori, amaretoak azkenean, almendran usaiak gehien dauka, baina hori, bainilla ere bai omen dauka, usaiak gehiago, hori, belarru zaintzuak, eta antzeko errezeta da, ordundik, hau izan zen, ustote, 16. Mendekoa, eta asko ez dala ordundik aldatu, eta gaur egun, egia da nik gehien bat, ez da jendeak hau eraten duen patxar moduan, nik beti gozogintzakin erlazionatzen dut, eta gozogintzan erabilizan du bakarrik. Solan, italianotara da joaten zarienean nolan afaltzen, limontxelua da tipikoa, grappa, baina nik amaretua, ointxe egisa da esaten dozula, hori da frangelikoa da bezala, ez da holan gozogintzarako gisa hau. Nik grappakin esperientzi latza izan du. Bai, fuertia da, niri ez gustaten. 93an, lauta mairuan Eslovenian egon ginen, da Eslovenia... Markau jatzun orduan, Era bat. Egon ginen, muga, lehen gu egon ginen osp, osperria zegoen lehen Italia izan zen garai batean, eta dago mugan justo Italiarekin, Eslovenian, eta eskalatzen egon ginen hilabete, eta bertako kanpinekoek egiten zuten ardoa. Ardo txuria egiten zuten. Etxekua. Etxeko ardo zuria eta gero grapa egiten zuten. Guk grapa zertzan ez genekin. Ardo txuria, bai? Eta, bueno, holako Maria, Salamona hangoak, noizean behin esken egiten zigun, afalduta gero, eta grapa purra da. Jo, grapa, iten gendun lo, gozo, bero, eta hurrengonean, hoxe, gorantza jun eskalatzen da, bera bitxu, eta altura izango zan, erograpa izango zan, ez da egi, baina... Ez zinen errepikatu. Eta orduan dik ez dutenan grapa gehiago. Fuertia zan, da hausan pixate bateko, guk aventura izan genduen, gaseatu ingetxusten trenian ara juten Esloveniara, dirugabe iritsi ginen, kanpindena Venezian astu genuen. Eta gero grapia. Eta iritsi ginen handa, esan genuen, ez dirurik ez daukagu, hilabeterako etorri gara ona, baina ni lanian Zukaldian aritzeko oro prest dau, eta Maria jarri ninonan zukaldian, lan pixkatikenan, eta gero hartu, eta egunen eskutuan, bere semiak ikusi gabe, hartu botella txuri bat ekartzen zigun, eta guk egunero, ginen bakarrak atzerritarrakan, eta zaintzen gituzten, inor baino beto, eta oso esperientzi, benetan polita, jende jatorra, oso jatorra. Postenaz. Hementxe, oinarrixan jarri dugu, ikusi osue, segitxuan lusatzen dala, azkenean oso umela da, eta gainera guria, Jordi Cruzena, baino umela hoa, gaiata baltzen, betegarrixe jarri dutza, orduan horrek emota dutza, krematasun gehiago, zabaldu egin eta ontsa joango da 15 minutu 200 gradutara. 15 minutuan, orduan, hau honekingo dau, azkenean oinarrixa gogortzia gehiago, eta gero krema jarri betzagunean, batzuk itxen daue, oskailuan gorde, beste batzuk hori erre, hau itxedosunean normalean gaztatarra da normala, ez da umerezi, ze bakarri gaietak eta gurina. Baina hemen gogoratu sartu dugula bebai arrautza, sartu dugu irina, lehorra, orduan bi hau aputxo bat kosinatzea lehen hau. Arrautza gaur, Patrik, zuringo hauek erabiliko dituen hontan, gaur egun, esan horrelako neurritan da, asko erabili behar danean zuringoa nik neuke etxean erabiltzen dut, zuringo pasteurizatua erabiltzea gomendatzen dut. Oso produktu interesantia da, zuringoak garbi etortzen dira, pasterizatuta, orduan salmonelosi arriskurik eta ez dago, oso praktikoa da, ze bestela, ibili beharko ginen gorringoa banatzen,
Eta gaina zuringo bat hemen behin baino gehiotan esan du, merenge bat egiteko zuringoa garbi egon behar da, ez da egon behar, ez du izan behar gorringoaren inungo atalik ez ezer. Orduan, olako zuringoak oso ondo daude, eta gozago gintza etxean gustatzen zaizuela, bikain. Nik gozo gintzen edo gimnasioa, askotan... Bigarren atala hori azaldu behar nuen, gaur egun hau jenteak erlazionatzen du kirolariekin, proteina garbi moduan. Hori da, nik ikusi dutena da, nik hau 300 mililitro diez, esne zuringoanak, arrautz zuringoanak. Orduan, hau pentsau, zenbat arrautz, gorringo, bota bigo goiniko, sakarrontzira, edo erabili beste restan baterako, pila bat. Orduan, ez da beste merezi, eta honek supermerkatuan eta saltzeitxuste olako botillak, haundixak, dauz, 200 gramokoak, eta 500 eta kilo bateko bai, eta askotan, gimnasioa joaten den jendea da, ikuste ditxuzu, norek hartzeitxu horre botillak, baina, eta etxatxo galdera, nien gimnasioetara espaldin askuten. Hori gordinek eraten dabe, holan? Ez mutil. Gero, tortillak eroiten da. Hori da, tortitak eta, baina, karo, eurak esaten dabe, gorringoak gantza asko daukala, orduan bidaue bakarrik, ez zuringoa zeda garbixaua. Ja. Ez dakit. Eta horreati daukate arpegi hori holan, beti asarre moduan, gorringo. Karo, zuk pentsau, tortilla bat horrekin bakarrik ez necesidadek izonala, ostra. Apurba sosito. Bai, ez, da lehorra geratuko da, eta ez dakit, a ber, intzazu, altzaldi batzuk gehiago, ero ez dakit, gero, pixkat, basarren batera eta eskatuan lana usteko zuri, belar batzuk jaso, egurra txikitu, ero, baina gorringoak jamez, edez. Bakoitzak ikusiko dause jaten dauen, baina gauzia da, hori guk nahixa dugula hemen zigorrek eta bisok, gara geisha barrautza holan, bere osotasunean jatekuak. Hau ingo duguna da, honek irabiatu, honek ez dugu merenge bat eingo, baina, apurtxo bat aixia emon, gero gehitxuko txau bai mascarpone gazta, azkenean tiramisurako erabiltzen den gazta aproposena, esne gaina bai gehitxuko txau, hori gazta krematxua, marka esan bina honen, gazta krematxua, eta bi gorringo jarriko txau, orduan gutxinaka, hori itxeko, gure, oinarrixan gainekoa. Bale. Azkenean gaurkoa, hor, itxein genuen legunean, Patrik horburu tarta izenuen, nola kitxak, gero lengua gaztean ikinuen budina baita honena, zainzuriena, hau budin bat da azkenean, ez? Hemen laberaz hartuko duena, gazta tarta ere berdina da, oinarrian berdina, esneki bat daukagu, gero arrautza dauzkagu, gero zuringoak ere honekin dutena, hau dana, itxastia hor labian sartzen dugunean, ez? Eta gune dugun oinarriarekin. Hori da, orduan hori, mascarpone gazta normalian tiramisulan normalak, hemen txorienen gaine, tiramisuak, nik inauen mandarinana, nik egin dut, hainbat aldizin ditut, eta... Maiuk izena egin jot? Egin jauen? Maiuk ez, nik tiramisuak egin izan ditut, originala, berez jentiak hor tiramisuarekin eta hainbat, lehen esne gaina pilo batek erabiltzen zuten, eta berez tiramisua da. Arrautzak, orduan ikena aurrena gorringoak azukrarekin arrotu, horri mascarponea bota, eta gero horri, nasketa horri, arrautza zuringoak arrotu da gehitu. Buelta batzuk eman, eta betegarria hori izango zen. Beste erik ez dauka ezer gehiago. Oinarrian Patrik esan dako lako soletilla, erolako gaietatzuk egin izan ditugula hemen baita. Dala gaieta bizkotxo erdi, hor bustita. Nik egin dut baita honek gaieta hauek lotusak erodienak horrekin behin gendun, oso goxua. Eta hori oinarrian kafearekin bustita, eta ero gainean kakao hautza. Beste erik ez dauka. Orduan, badaude batzuk esne gainakin eta iten diena da, gozuak ere, beste bertzioa da. Engauena hemen txorienen oso politxak geratu zana, engauen tiramisu bat lorontzian, ez dakit akordatzen zaran. Lurra esan, oinarria esan area modua, baina... Hori da, plater baten jarri biharrian jarri gauen olako lorontzi baten, zuek etxien daukotzenak horre guztineskoak txikitsuak, eta gero gainien jarri sotzagun honek gaieta baltzak, lehen erabili dugunak oinarrirako txikituta, hori lurra basan erabiltzeko, da gero holan menda ostotxo bat kanpotik, eta hori geratzen da, eixa esan politxa originala, da bentsa, sorpresa moduan. Beste modu bat. Hori da. Tiramisuan kontua da, jatetxe talderetan beti daudela, oso postre ni asko gustatzen zait, eta egia da, badaukat hori, nik daukat errezeta bat italiarra bera oso ona, eta, agenteak txokora elkartera juten gaenean, hor, burregan hiltzen, batzuk
tostada nahi dituzte, hau briotxarekin indakua, bestatzut tiramisua, oin kanutilloak ezautu dituzte, nire utza, egia esan jende askontzako itego, kanutilloak lan gehiago dauka. Hobeto da tiramisua. Eta gaur hau probatuko dut, eta honen aber nola ateratzen den, beste bat errezetategi gira. Ez, bildumarako. Hori da. Bueno, kafe ere biliko du gaur, eta kafeatan, bueno, asko idatzi da, asko hitz egin da. Hor ikerketa bat oina atara da, hor Harvardeko unibertsitateak ikerketa bat atara du. Eta esaten du, ostra, ni asko iruditu zen. Lau kafe egunean hartzea, lau kafe hartzeak onura pilo bat dauzkala. Baina lau kafe die, Nire uste bat dana moduan neurria dala, ez? Eta, bueno, ez da bakarri, kafeina ematen digun txute, oro... Zemat hartu bidea? Zemat esaten da? Laukin ematen, indute froga laukin, eta laukin ematen dituen onura guztiak aipatu dituzte. Zentzu dio. Lau kafe. A ber, egia da, ez dala berdina, lau kafe, makinako hori, tabernan atatzen dizuten txiki hori, holan, betilea begore gotze zaizkizuna, ero Alberto egiten dizuna homeopatikoa, hola pixkat 25.000 aldiz disolbatu daran kafe bat. Infusioa da. Infusio bat, hori da. Ero, ales egiten duena, ero, aldea dago kafe batetik bestera. Eta kafe hori zematurre botatzen diozun, ero, betiko, lapikokoan. Gustatzen bat pila bat, ez dakit pekatu adan edo ez, baina hau bizkotxuen eta tarteen orea, laberatu baino lehen gustatzen gat. Nik lagun bat neukan, zein ze jaten zuen, arek, ostoria gustatzen zitzaion, gordinek. Ostorea. Ojaldria. Holan? Gordinek. Gurin pila badauka, baina... Hombre, gurin pila badauka, zaporea oso gozoa, egia, nik probatu izan dut, gozoa da. Baina, gero jakinda labian erreta ze gozo dagoen, hori baita hola, ona labian erreta gero. Ez dait. Behar da hortate, gordin jateko. Oinarri xai, geratzen jako, 6 minutu ondukan, 6 minutu pasatzen denean gehitxuko hau, eta 40 minutu egon gara, 40 ikusi joango gara ikusten. Eta ointxein gau, goiko, krema kafia. Orduan, horretarako, lehengo jarriko esne gaina berotzen. Hementxe. Bitxartian, nahasiko ditugu, 2 gorringo eta azukria. Gelatina bebai hidratatzen, eta gero ingo duguna da, nahasi, osten utzi, eta bueno, gure errezeteakin jarraitzuko. Oso ondo. Bueno, ni kafean honek, ikerketa honetan sartu dizkiute, C, E, B1, B2, B3 eta B5 vitaminak ematen dizkigu. Antioxidatzaile esaten dut, esan dute, dieta mediterraneoak baino antioxidatzaile gehiago ematen dituela, eta, bueno, nik ez da, itolako kontuak eta beti badakizue, norbera zelakoa da, ze hor balago bakizue kafeinak eta batzui eragiten diela pila bat, eta gaur egun, bueno, izaten basarete, ez dakit, urduri jartzekoak, eta berez ez duzuela askori behar, eta ez dakit, estres puntua altu daukazue, bueno, ziurrenik, kafea ero bere antzeko familieko olako bateak eta batzuk eta ez direla gomendagarrienak, orduan, neurrian, dena bezala neurrian, ze horregongo da Italian bebai, aitxonan bat 110 urte euskala, eta esango dute, arek egunero, olako kopatxo bate amareto hartzen zuen. Hari funtzionatuko zion, agian, baina gero beste bate formatuko zuen, da ez. Orduan, olako gauzak beti neurriz. Egia da, badagoela jende bat, kafea badakila gehiagi hartzen duela, eta nik gertatu zait dieta berezi bat intzimo, froa bat behar genuen, eta kafeak kendu zidaten. Kafeak kendu, bigarren egunean buruko minakin. Bai, sentitu jo, nik enituen asko hartzen kafeak, nik esaten dizut, 2 kafe hartzen nituen egunean, baina bigarren egunean, txarrakin da zanion da, honekin itzeiten entrenatzaileekin da, Ander, hau da, hombre, tximinoa, mono, daukazu kafiaren monua. Adizinoa, ez? Bai, Holanda. Eta, ostra, gero kafia hartuta, ja lasai. Hobetu no. Bai, eta orduan, honekin, pixkanaka kentzen gutea, orduan, dena bezala, jun geizten dosia, pixkanaka, ero hartu esne gehiago, ero esnea espadu diezue botatzen, uretan diluitu hau, hartzazu olako kafe amerikanua esaten da, olako kafe luzeoietako bat, batzuk esango du, aguatxirria. Bai. Bueno, baina bintzat ez, kafe gutxo hartzen. Azkenean,
zure gorputza oitxu itzen dela, eta azkenean hori kentzen motzazu, eta gero, egoten bazara denbora asko lan oitxuta, ura hartu barik, eta bapatean hartzen dozuei, tripako minak eta olakuak. Imaginauzu kafia ontxe, ez dozula hartzen 3 urtetan. Eta ez dozu, tantakaik hartzen. Igual, hartzen dozu, egunean, beste egun baten, 4, 3 urte hartu barik, 4, hartu bapatean zure gorputzak, itxen dagoelako, eragin bat. Asko, nik... Hori da, zure gorputza oitzia, eta nik dabako lagun bat, ontsa lehen esan da, gorringua jateko eta ez. Nik dako lagun bat, bera holan, autodiagnostika hoen zala. Ze glutenak puzten zotan tripa, da orduan, ez nik glutenik ez dut hartzen. Ez hauen esaten zeliaka zela, da ez abez, baina. Intolerantzia bat, nabaritzen zuela, glutena zerbait itzen zuela. Bera zizan holan bapatian. Eta orduan bera zizan gluten barik ogisa da hartzen, galletak eta gauza olakoak. Eta bain, etxe rural batera joan ginen, eta berak zaroin, olako 3-4 urte, glutenik hartu barik. Eta bapatean joan zan, olako gitorra da bat, gero madalenak, eta inzotzan berakua, inzotzan tripako min bat, lehen ezotzala itxen, lehen bakarrik tripa puzen zotzan, ze bera oitxuta zauen, orduan, zure gorputza ebe, horrek intolerantziak sortzea. Antza hor estadistika bat omen dago. Gaur egun hortik kaletik entzuten dugu, nik glutenik ez da intolerantzia daukat, asko, ez daudela, nahi du esan, mediku batek esan da ez da. Beraiek hartu eta autodiagnostikatu dira. Ez negaian erditxa hementxe, eta ontxe disolbatuko gelatinan beste erditxa hemen. Hori, behin hidratatu, bakizue urrotzetan. Nik hor egia da, betu, oin, gaina, ibili nahi zola satxatzen pixkat eta hidratate eta ikusi izan ditut Instagramen dolakoetan, hidratatu eta izotz batekin. Ez urrotza, baizik eta urrotza eta izotza leba. Ur oso hotza. Bai, baina zetako. Ez dakit, gaina ez dute azaltzen, bai, honekin askartu ingo duzuero lehenago eso. Urrotza, beti ikasi izan dut urrotzakin, baina urrotz bat. Eta hor, bakizu gaur, ostegun birala gorretako ona die, eta ostegun birala da nontan, badaukagu hor, Arzakeri egurre eman dio nolako influencer bat. Bai, nien hasi izan, Hombre, espero dut. Arzakeri... nik uste dut gaur egun Arzakeri egurra emateko pixkat maila bat izan behar da. Eta hori indiote elkarrizketa bat izioten holako irrasaio baten. Bai. Eta berai aldetu zeten da. Zuk izan alduzu inoiz esperientzitzearrik horrelako goi mailako Michelin izardun jatetxe baten. Ez duela esan nahi, ez dala zertan izan behar, izan aldugu edonork, horietan bikaintasuna ez da existitzen, eta denon gustua bestute egiten, orduan, kontua da honek azaltzen duela, juntzala Arzakenera, eta, lehenko eta behin, bi zerbitzari, zerbitzatzera platerak, eta bakoitzari azaltzen zerbitzariak zertzan plater hori, ez? Hau da, bere bikoteakin juntzan, zutan ni gaude, zu maiaren alde baten, da zu ni bestean. Eta zuri zerbitzari batek gartzen dizu, hau, eta berari bebai berdina. Eta azaltzen dizu, hau da ez da izan, eta biak eraberian azaltzen zer dan. Horrek nastu iten zuela, hori zer dala holan azaltziana, eta bera nahi zuela batekin ez dala nahikoa ez da izan. Gero, gozekin atera zala. Beti kexatzen zabiela, ez? Osea, badauzolako bezeruak bebai. Zu naiz eta zerbitzu bikaina emon. Janari bikaina be, lekua paregabia egun, soragarrixa, badauz pertsonak, horretan be, kexatuko diela. Beraz, utzi momentutxo bat, erresta saltzen zigor, da gero jarraitzuko horrekin, hemen aparra, hau kafian krema, engauna da, hori oskaiura gorputz hartu arte. Hori da, gorputz hartu arte, eta hemen txe oinarrixa prest, gero, gazta krema gainien, eta hau ingo duguna da, 45 minutu, 200 gradutara, eta segitxuan izangora bueltan, hori tarta egin dauenean, gure krema hotza, eta etorriko garaia aparra eitzen. Oso ondo. Eta Arzakena kontatzen. Bai, badau zer ditzein. Labia atara du labetik, gero kremia hemen sartu dugu sifoian azkenean. Apar bat itxeko, Bai, apar bat itxeko lan aldamenean, eta ointxe ingo beste apar bat. Aizea, hau da aizea, teknikoki hitz egin dago aize bat izango zen. Hori da. Hau da, burbuiak atarako ditugu, eta burbuia horiek gero gainean jarriko ditugu. Zein izan zen? Zein hemen zeri botanik aizea?
Zeuzi, bai. Mingaina jardinera erara berritua. Bueno, Martiniarekin, nik laren jakoan ingot. Horregatik daukau, Patrik galdetu, zior, soja lezitina daukau? Txorine, bai, badaukau, nik behar dut. Dala, hau, honek bolatxuak, esan duzta zigorrek badauzela hautxian, eta formatu honetan. Hautzian aizea aiteko hobeto da, azkarrago ateratzen da, hemen imardana oin disolbatu pixkat, eragiten ari garenean irabiagailuarekin, jungo dira pixkanaka apurtzen, irabiagailuaren indarrarekin bera bakarrik, eta hor, soja lezitina egiten duena da, azkenean, guk hor irabiagailuan aizea ateratzen dira, burbuiak, batzutan, burbuia horiek, mantendu arazi izatea, ez dira erortzen burbuia horiek, hori lortzen da. Eta hementxe esne gaingabetua, gero, lezitina, kafea eta amareto gehiago. Nik ekarri, bada espada holan... Nasteko. Bai, nasteko, baina... Uste magu denbora baten, itena. Hau, kirolariek ere, soja lezitina gozaltzeko pilo batea erabiltzen dute. Oso interesgarria da. Bai. Horan, jogurrekin eta zereala izango bazan bezala? Ensalada bota aldiezu gainetik, zerealei bota aldiezu gainetik oiarak bat. Ez du proba, baina ze zapore aukiko da honek? Zapore ez dauka. Ez dauka, hola, nik izan nuen sasoi batean hartzen nuela, Kirolazte zaenean iken, dean hartzen zara, entzuten diezu ondoko, nik hartzen dut ez da gizer, nik katuari musu bat ematen dian, nire dana probatzen duzu, espada dana probatzen duzu, lasterketa batean ondo eta zaizu erropa batekin gauza, urrengo 3-5 lasterketetan erropa berdinakin zoaz, kantzontzillo berdina, daude kirolariak ere betzea dituztela, kantzontzillo berdina karreretarako, holako burutik kirolariak itxe dituztelako gauzak, eta janariekin berdina, jende asko entzuten duzu hau ona da bestea ez da izan, soja lezitina nik egia esan hartzen nuen, ez da onura gero karrerak irazten nituen, eta gero gabe ere bai, orduan zan oso ona nintzelako. Hau, airea atarateko, ez? Hori da, eta horri soja egiten duena mantendu, bestela aire haue burbuia hauek egiten die, apurtu, plup, eta bera etortzen die. Aixe apurtxo bat daukagula, hau, baztertu ingo, eta hasiko gara tarta montatzen. Tarta moztu duten bitarren, konta hartzakena, ze pasauza. Bai, hori da, kontua da. Ze pasauza. Nik eno esaten, honek esaten duela, ze Michelin ez da izan, Michelin gidak ez dauka munduko kriterio honena, eta batzu iruditu alzaie, jatetxe baten Michelin izar bat izatea ero, eta ondo ez jatea bertan, ero, 3 izar izatea, ero ondo ez jatea. Eta bera protesta dio, 3 izar ez da gizer, kontua da, Arzakek ez da 3 izar dauzkala. Arzakek dara mazki urteak eta urteak ospea izaten, hor goian egoten beti, eta ez da bakarrik Michelin gidak esaten duelako, baizik, eta bertara astero jende juten diren bezero guztiek eta egun berresten dutena, ez? Eta horrean tipo hone, ez dakit... Hola xe ezta? Hola xe. Hola, mirantza, hola lehengo. PUM! Zure erroa izan da. Bai, nire erroa. Nazta gozundo? Fuerte? Ez. Hau pik, oie, hau horan politxa geratzen dut dana. Beio, nik holan utziko neuke. Ez. Seguro, berrin ez duzu lortuko berdin inoiz. Beitxo, eta holan geratzen gako kanpoko apaga. Eta naita, Hori da. Txak. Hementxe, gure tiramisu laberatua. Hau goiara, haundia ba espada. Bai, holan apurtxoa danetatik hartzeko. Bauka gazta tartan itxura bat, Bai, ez da, hanin. Ni pikia gute, gabriz. Bueno, probauko, dana oinarrixa. Aixia, oinarrixa potolua da. Bai. Eta krema apurtxo bat. Jordi, fitxatu tipa hau, Bueno, aparrak itxen, enazuna baina ikasteko aukeria bat bakot margina, hobetzeko. Oin zigor zuk ze birale karri oso. Bani gazta kontuekin jarraituko dut. Bai? Eta moldatu indut, berez hau Italiako gazta batekin, baina guk idia zabal bola batzuk ingo ditut, holako tomate pate batekin da. Errezeta oso osoa. Zo, no. Iria zabalgazta bolatxoak tomate patearekin eta antxoarekin. Ze ona. Bai, eta hau bai dala oso errezan. Bueno, bere, egiten duelako gazta ondu italiar batekin errezeta hau,
Eta, bueno, nik ez da, ideazal bat hartuko dut. Guria, ez? Etxera holan ekartzera. Bai, eta ez dauka inungo misterioiko, inen esango izut nola iten dan, eta ikusiko zuen, hau, etxean ingo duzuela, zaitzakerik ez daukazu bintzat. Tomate lehorrak irabia gaioaren ontzian jarri, ur pixkatekin, birrindu eta horrelako pate bat ingo du. Gero gazta birrindu eta bi arrautza zuringo nasi eta bolatxoak egin eta frigitu ingo ditugu. Eta gero izango da, bolatxo bakoitzaren gainean tomate pate pixka bat, antxoa jarri eta zerbitzatu. Zue ona. Terresa. Terresa. Iteli, Bai. Hau da, lau gauzakin, lau osagai. Ez, baina benetan, gure zuzendari jaunak ez dauka itzakirik hau etxean ez egiteko. Hau, berak ere inaldu. Guk liburu bat atara bar dugu, ez daizu, jartzen dituzte batzutan 3 sukaldari txapel, hori da oso saia, sukaldari txapel bat, erresa. Guk olako bat ingo dugu. Eta hau da sukaldari txapel erdia, igual. Erdia, ero Albertoren arpegia jartzen du. Edo nokiteko moduko. Bueno, tomate lehorrak hartu ditu eta hauek oliotan saltzen dituztenak, ingo duna hemengo olio pixka bat eta ur pixka bat botako jot, txantxa pixka bat eta, bueno, ingo du pate erraz bat, ez dauka, bueno, pate, izango da azkenien pure bat, tomate pure bat erabiliko du. Bai, olako krematxo bat lodixa, azkenian pateak entzute ditugunean, askor lasinatzea ditugu animalixakin, ez? Animalik jatorrizko pateekin. Gibelak eta bueno, animali desberdinekin itxindien pateak. Baina barazgixenak bebai badauz eta lekalienak, humusa, danok ezagutzen dugu, eta estosku harritzen, ez? Baina, beste lekaliekin bebai, enleike, biosuna bakarrik da, barazki bat edo lekale bat, eta gero, koipe apurtxo bat, zehose gorputza emoteko. Kasu honetan, honek tomatiek egon dienez olixotan, olixori, bai, xurgatu indabe, eta gero zigorre gainera olixo geixau bota dotza, berez, zenario erre batzuk eta itxen baituzu, ez dakit, hori, txitxirioak eta itxe dituzunean humusakin bebai, hor tartian tainia, olioa da hori, izate dituzte, beraz horrek ematotza, ontsi ikusiko zuen krematasuna. Bai, ni hor, juten naizenen umei da, hola, nitzen hori ikastaroa, gosario, sasuntxuak, eta iten dit olako sardina pate bat, eta arek eramate ditu sardina, olako gazta krematxu bat. Da, gozaltzeko itxe oso hori? Olioa, gozaltzeko hori, eta uditarteko moduan, asko gustatzen da gure etxean. Eta esaten diet, inalduzuela, errezeta berdina, sardinak entuta, atunarekin, muskilluekin, azenario egozioarekin, edozein brokoli bat egozioarekin, eta oso gozua geratzen dela baita. Orduan, aukerak pila bat, eta esan dagoa, pateak ez dut ezetan izan berra atearenak, ero txerrikearenak. Tanik aldera badaukat, kakaoa, zuaitz batetik etorten bada, kakao krema holan urrekin eta hori pate vegetal bezala kontatzen da? Fruta patea izango zen hori. Bai, orduan, hor, uste direla egunean zema, 5 fruta pieza sartzen ditugu, hori bat izango zen. Beitu. Ez da utxarto. No, neurria. Horrek ere iken ditugu, etxean egindakoa baldin bada, neurria noski, dena bezala, baina hori ere, oso goxua eratzen da. Bueno, hemen, gazta birrindua, beste pixkat, ikusi ezazuen idia zabaldala, hemen lehorra hartu nahita olako indarra eta potentzia izan dezan, orduan. Gazta zarrapu bat. Hemen, dakizue beti, espada. Gaztatu inbeda da. Nausiari eman inberzaio, nausi, balekoa da? Oso. Gortzen ez. Olako nahi du, indartzu da. Ba, honi ingo duana hori, bi arrautza zuringo botako izkiot, nahaziko du ondo, eta horrek ingo du, gero, frigitzen dugunen, bolatxo hauek helduta geratzea. Ez dauka? Uste duzu, osagaiak, lau, pero gutxio dauzka. Lau, ez, arrautza, gazta, antxoak eta tomatia. Gero etxian beti daukozuna ura, olixua eta gatza, eta listo. Eta barazki jalien dako antxoa barik. Barazki jalien dako 3 osagai. Beraz? Hori da. Veganoentzako egin beharko genuke berzio bat. Bai, aukera bada hor. Tomate patea bakarrik. Baina ez, egin alda baita, hemen birrindu, ez dakit, tofua, esatearren. Antzak egin daukanako. Eta ero, honekin linu hasia eta ura nahaztuta, bakizue, hori eotuta linu hasiak urarekin, horrek gero arrautzaren funtzio, eno esaten berdina, baina oso antzeko egiten dut, bai geratzen da olako itxaskor, olako eta gero, olako zapore sakon haua emoteko bai, legami nutrizionala. Eta horrekin ja, gazta zaporie, emon gotzu. Zigor, gero, zu
bakit ze erantzun bihoztasun ontsen bihotzuten galdera, baina bazkalostian zuzesare siesta botatzekua, familixakin familixakin lagunekin otorduan hau sobremesia itxekua, edo gehixo bizaten zare, pasietan joan edo mendira joetekua. Bitu, nire platerra sakon bat, atara pentsatzen duen. Bitu, nire bikotearen familiaren bazkari batera junitzen egun batean. Hau? Bai, balio. Bueno, bitu, ingo gana da hemen. Hemen. Bikotearen familien bazkari batera junitzen. Bai? Zeuden, bere bi lenguzuak, aita, osaba, gaztelurrutiatarrak. Bai? Eta kontua da, bazkalduta gero, gaztelurtiar guztiak, nire bikote izan ezik, dana juntzien sofar. Esan nuen, ostra, hau, bani familikoa ingo naiz, bazterrien honen txoko txiki bat egin nuen, plop! Eta argazkirako zeon, Bai. Argazkirako siesta botatzen. Hori osasuna. Nik alba dut, eta jende artean manago naiz azten dena holan buru egin, berantza azten dena, bai, lokartu egin ez. Bai, zuza, siesta botatzekoana. Oso goiz jaikitzen ez, padre. Egia da, goiz oheratzen naizela, baina oso goiz jaikitzen naiz, eta gero enaiz geldi egoten. Orduan, ez dut esaten, ordu beteko siesta ez du botatzen inoiz. Baina 15 minutuko sistatxo bat... Ni egunen arabera, egisa da, kuadriako baskarixa bada, guztetan gator sobremesien eta egotia, lagunekin berbaitxia, familixakin eta... Siestia oso gutxitan botatzen dut, astebururen baten, eguraldi txarra itzen badau, baina gustatzen gat pasioan ataratzea. Bazkalduta gero? Bazkalduta gero, ez da norbait fregatzen da den bitartean, hau da, nik ez dut sekula itzen hori, aitxa, ama, senarra, edo, nik kozinau da, bestiek fregau, bai gustatzen jate, paseotxo bat ematia, eta hori izan omen da, adituen arabera, 25 minutuko paseotxo bat dela onuragarrixena. Digestio eta itxeko ondo? Digestio eta itxeko ondo, bebai, gero, odoran azukre kopuru bebai doitzen laguntzen dauen gauza da, eta osasun mentalen dako bebai, apurtxo bat burua despejatzeko da, ondo etorten den gauza bat. Behin, nire bikotiak gogoratzen dagoelako, berak esaten dau, arrastera etorri izan lehenengo aldixan, traizioa einzotzagula guk. Zeba. Nire zenarra da gehiago, siesta botatzekoa, lasai egotekoa, goizetan ataratzen da, baina atzaldetan guztetako etxean egotia. Eta nire etxean gara kontrakoa. Nire ama da olako pipermi gindia bat esaten da bezala, eta guztetako... Eta katuen umea? Katakume. Eta nire ama, baina nire ama da aktiba, oza... Bai, ez dakit. Bai, zuke pixkat aitzan odolak hor pixkat... Nik daukat bixen artekoa, baina nire ama bada oso mendira igotzekoa, korrik ataratzekoa, eta behin, bazkaldu ostian, berazan siestia botatzen, da esan zagun, joango gara hor, bueltatxo bat emate da. Eta, karo, berandako bueltatxo bat emotia esan, ez da gize pentsauko, saben, plazara joen da etorri. Karretik 5 minutuko buelta, ordu laurden, bale. Horia. Eta igo ginen, ez gaben, ezan mendi bat bez, baina kurtze txikira igo ginen, da gero hortik bedoinara buelta, da izin gaben, 3 orduko bueltatxo bat edo, menditik. Eta, karo, beraz hauen apur bat larrituta. Eta orduro, baina hausan bueltatxoa da, noiz bukatuko da, niko mutil, txartu zabizala. Hori omen da osasuntxuena. Baina siestia botatzea be, txartu, baina hori, paseotxo bat bai. Ni askotan tokatzen zait, gure etxean, ni kirola, nik bikote izate, gaurko plana zein da. Zenik horren arabera, kirola iten joan naiz, ordu baten ero beste. Eta batzutan, goizan daukagu hau, ez da izer, joena arratzaldean ero bazkalduta ero. Karo, bazkalduta ero, garbantzuak hemen dauzkazuela, bizikletan ero korrik egin egurra ematen, gogorra iten da. Orduan, nik hor batzutan, bai esaten diot, 15 minutu, nik bakarri berri diot, 15 minutu lan plap, etzan da, hola, siesta txiki bat, eta horrekin, gero, junan naiz, lasai asko, bizikletan debiltza hori. Baina 15 minutu, eta gaina, hola, Maialen, esertzen zat, eitxosu, pum! Eta ero, zeikun altzatzenaz, eta nahikoa daukat horrekin, ez dut behar gehiago. Habilidadea daukatzu. Bai. Siestia botatzeko gai bila da. Ero beharra, ez da, eta habilidadea dan, ero beharra dan. Honek utxira hona dauki, Eta, ekusi oso, patre, honek, hemen nindugu, zuzeneko, inungo trampari gabe, asmoa da. Horrela, ze plater txiki beltz bat, ero... Bai, atakotzut. Atarakotzut, holan zeose polita. Venga, hortxe, vale. Hemen txolan, iru, pi.
Beitu asmoa da. Horan dotoretxo, edo lau. Pi. Zondo. Gero, moztuko diogu hemen, egingo du berak jena moduen oso profesional, Bai. Horako, Joe. tomate, oinarri bat. Hoi, sekulako pintxua. Eta, honi, bukatzeko, antxo bat hartuko dugu. Pintzakin. Aro. Ez da edozein modukoa, Ez. Hola, jak? Eta hori mokadutxo baten jateko, ez? Gilda hori izango basan modua, dana barrura, baina... Baina, bueno, lanik ez... Ez dakit igual bi mokadutxoetan aixi hartzeko, ez? Ez dauka lanik, Honek, ikuste duzu, ze politia gatzen da, honekin, jende aurrian, berez tontakeri bada, baina gaina holan pintzakin inbar duzu, hartu holan da. Berez egin alzan bildu alzan ezer gabe, baina horrela profesionala geratzen da. Gaur arzaketaz hitz egin dugun hontan, bueno, esan du, hartu. Nik ez dutzu kritikarik jarriko, lasa. Eskerrik asko. Arzakein bezala, Eta bestala ez duzu jango. Iten badiazu, eroko bratu ingo dizut. Zuk ikusi. Eta horrela, beira, ze polita geratzen dan, gure idia zabal bolatxoak tomate patearekin eta antxoarekin. Labana, kutsi, atera pixkat, broma zan. Bai. Hau mokabon, jaten da, patri. Venga. Honekin, topain, saioa bukatu. Kombinazio gaina iruran. Oso gozua da. Honekin bukatu da gure ostegun biralan egun hau, eta bihar ostirala, astea bukatzera gurekin. Bai, etorri zaitxe, zehon txaldotela berbain, oso goxua. Bihar arte. Agur.